Debagoienean egina tarteko atale berri honetan gaurkoan Bergarara gerturatu gara enbalan enpresia hobeto ezauketako. Makina handixantzat enbalajiak egiteitu horretan dauz espezializauta, beraz, guazen hobeto ezauketara. Baso bezala gaurkoan Bergararaino gerturatu gara, Debagoienean eginako saio honetan, enbalan enpresan gauz eta gure helbondaku Sara. Eskerrik asko zuen etxeko atiak zabalketien, lehenik eta behin. Balan, ez dakit, igual jentientzat baita ez ezaguna izan leke, Debagoienean bizienentzat igual ez ezaguna, Bergarakoentzat ezaguna izangoa, baina enbalan, noiz sortzen da enbalan, nondik sortzen da enbalan? Kaixo Inigo, egunon. Enbalan, sortu zen 2007ko uztaian, baina, enbalaje munduan 50 urte baino gehiago daramatzan enpresa familiarra da. Hasiera batian zentratzen ginen, bertako torlojuko enpresen beharrak asetzeko, baina urteak pasau ala beste sektore batzutara zabaldugaz. Hori galtu binozun, zer da bertan egiten duzuena? Bertan, printzipalki egiten duguna da enbalaje industriala eta logistika industriala arduratzen da. Zeina zuen bezero potentziala, zeinei bideratuta egiten duzuen lan? Gure bezero potentzialak dira makina herramientako eta bienes de ekipoko enpresak eta baitza trenbide sektoreko, eolikoko eta aeronautikako enpresak. Debagoienean ekoiztu egiten duzue bertan, baina Debagoienetik kanpora bebiak egiten duzue, ala hemen geldiketan da gexena. Guk Debagoienean Euskal Herri eta Espainia mailan lan itzen dugu eta baita atzerrira bai. Atzerriko herrialdeak esaten zeintzuk izango litzazken? Danetik daukagu, Estatu Batuak, Polonia, danetik pixkat. Zenbateko portzentajean esporta egiten duzue kanpora? Portzentai bat ezin dut esan, baina azkenian guk bezeroi zerbitzu bat ematen dut eta bezerua bera da atzerrira bidaltzea arduratzen dena. Plantia Bergaran dakotzu, ez dakit hemendik kanpora beste plantari dakotzuen edo ez? Bai, Bergaran hemen ontsa ikusiko bertako plantia eta gero beste badugu Bilbon Zaramillon. Bergakoak okiko ditu 15.000 metro karratu eta Bilbokoak beste hainbeste gutxi gora bera. Ondo pentsaren basatzu, guazen ikustera benetan balanen zer egiten dena. Oso ondo, guazen. Ikusten duzuen moduan sartu gara enbalaneko tripetara eta hemen bertan zer egiten den hobeto jakiteko Josu Elorza dago gurekin. Josu, eskerrik asko, enbalaneko atiak ereitiatik. Kasu honetan hemen esan geke modu batera beste egurra manipula egiten duela. Ez da lehenengo fasia edo hemen hasiko litzake. Bai, hori da. Hau da, oin inauguro berri dugun abia da hau, montajeko zona berritxea esan gehunean. Eta daukuna da, lehen bestaldian ziren makina sardanak eta ona pasau ditugu eta induguna da makina gisa berritxa sartu, teknologia berritxa, merkaua eskatzen dozkun exigentzietara eta sartzeko ez. Eta ikusten duzue, tipo askotako makinak, sekzio ezberdina mozteko, bai tablerua, bai egurra luzian. Eta baitzen duguna da, enbalajia preparau, gero beste almazen sarrera pasau eta hanja montajia itxeko. Hori da, egurra aiaitzatue ona eta hemen nondik hasiko zinaken. Zeintzuk izango litzake hemen emutun duzen pausuak? Hemen itxen duguna da, ofizina teknikatila diseinatzen da enbalajiak, bai kaja txikixak ere enbalaje handixak, despieze bitxartez, bajatzen dutze operarixuei, eta hemen itxen dena da, montaje hori preparau, ez? Dia neurrak moztu, ean neurrira kolokau, gero montaje horrekin itxeko, ez? Ja esan dugun, puzlia gestartu auki pieza danak, baina montaje definitiboa itxeko. Esan duzu nabe barrixa dakotzuela hau eta uste gaina makineixia azken teknologiko makineixia jartzen zaitzea. Zerra barrixa jarri duzuela. Dana preparatu egongo da pentsatzen dut, alik eta materiala alik eta onduen manipulo balizateko, ezta? Hori da, bai, azken urtietan egitxe da askunda handi bat eduki dugula. Eta ja biharra zeuan, beste bigarren nabe bat itxeko, tein duguna da hori, lehen zeuko nabe zarra biltegi moduan aprobetxau, kapazitatea handixago eukitzeko, bezero gehiago arreta emoteko eta dauzko unei arreta hobetzeko, eta ere induguna hori makina berritxak sartu, lehen zeuzkon makinekin batera konpartituta ez, eta hori teknologia berritxak, lana azkartzen dozkuenak, eta presizio aldetik hobetzen dugunak ez. Azkenean, gure helburua bai da, dauzkon kliente horrei alik eta zerbitzu biena moten jarraitzia ez. Gero fango gara beste nabia ikusteran, behin enbalajia preparau egin duzuela, zuek, zauzei espezializauta embalaje haundixetan, makina haundixek embalagia jarten.
horretarako materiala manipulaitzea eta kasu honetan hemen, pentsatzen dut zailtasun bat behukiko dauela, ez? Oso prezisoak izan beharko zait. Bai, azkenean, kaja txikitxak, enbalaje txikitxak itzen dintzuen, enpresak gehiago badare gure baiaran baitxa, baina guk beti espezializau ga hori, enbalaje handixak eta gauza komplexu okitxera. Azkenean, merkauak erakutsi dozku, enpresak automozinoko moldeak itzen dituenak, makina herramientako enpresa asko, gure baiaran industria potentia daukaula, gero eta makina handixak okitxera doiaz, gero eta prezizio gehiago kuak, gu beti egon gaz salto horretan enpresen onduan, ez lanian. Eta ikusten ginen, gauza handixetarako leku betxo behar ginoala, makina prezizuak, eta hortik gure apostua ez, eta bazken urtietan erakutsi dozku, bide horri jarraitzu eta daukaula etorkizuna. Ondo pentsatzen malde mazatzu, guazen ikustera zela batzen duzuen edo ze makinak zela enboluitzen duzuen. Bale, venga, guazen. Josu, egurra moztu du, biharrezko tamainuak eta intu, eta oin atzean ikusten duen hau montailea geldituko litzake. Olako tamaino bateko kaja enbalaje bat zela montaitzen duzue. Bai, lehen esan dutzuten moduan, gure espezializazioa izango zen olako kajak itxi, ez? Azkenean, berezisa, klientian aditzuan ezaugarrixekin, eta dimensio berezi eta pixu askoko bultuetarako. Honek azkenean, ikusten duzuen moduan, lan askoko prozesua da, denbora askoko akatu. Bi hiru egun bihar izan ditzu montajia itxeko, aurretik bedauka lanketa bat, diseinua egin, pixuak analizau, makinia ze estilotakoa dan, nondik gero trinkaubia dan portura eroten danean, bere lanketia dauka. Eta gero emaitza ikusten duzuen, azkenean kaja handi bat, bezeruak behalditzuan biharrekin, eta munduko dozein tokintxara bihaldu alizateko. Aipatuzu bi hiru egun tardain dozuela gutxi gora bera olako bat ditzen, hau dana esku ziten da, makina bitartez edo? Moztu dana zerretan mozten da, ikusi dugu beha automontaziatzen beha zigala prozesu asko, eta gero montajia manuala da. Operaditxuak hartzen da begurrak, giltzekin josten ditue, eta hori, reforzoak ebitzea jako, burdinak gero kataiekin eta egurrak sufritzeko, montaje gero tradizionalagoa esan digun izango zala. Hemen enbalanen eskulana asko kontuan hartzen da. Enbalana oso importantea da, guk daukogun gauza, instalazio ez gain pixkat definizitzen duzkuna, egisa dabe, lan ekipo oso ona daukagula, implikotako jentia, eta hori aparte, lan gogorra da, eta jentia, biharrezkoa, bestela, jentian implikazio eta dedikazio horrepare oso zaila da, olako sektore baten aurrera itxia. Makinak gero, kajaketan baita, inbidia, eta hemen gaitzik ustean goixean, aldatetik ez da ditzela, bi grua usteo, eta hemen gaina bat, neko pixu handikuak dakotzuela, ez da? Bai, dauzko bi puente grua, esate jaunak, batak 80 tonela dauzka, eta bestiak 25. Bitxin artean lan indabe, 100 tonelatik gora igo alga, ez? Hori makina oso berezixetarako erabiltzen du, eta azkenean, gure inguruan oso enpresa gutxi dare, olako almen aukenak, ez? Gipuzkoa mailan bakarretaikoak izango eta Euskal Herri mailan bastare asko. Bere egunean izan apustu horrekin, etorkizuna garantiziatu esan dugu daukagula, ez? Azkenean, industria mailako makinapek gero eta handixo badia, orduan, bezeurak gero eta necesidade gehiago dauke, guria bezalako enpresa batekin lan itxeko enbalajiak. Montau du kajia esango deke, gero batzutan plastiko jartzen zatzue, eta hori gaina uste du horbe eskulana asko kontuan hartzen dela, ezta? Gero azkenean, pentsau biezu, gure gana datozen makinak munduko edozein lekutara juten diela, orduan, protezio berezitxea bebia dauz, askotan itxasoz juten dira, eta bi hiru hilabeteko bide ilusioak izan aldia, kondizio klimatiko ezberdinetan, temperatura aldaketak, orduan, hori bestu inbia da, ez? Orduan dauzko, aluminiozko protezio batzuk, haizietaratzen dela barrutik eta barruan, zero oxigeno kapa bat sortze aldera, ez? Oxidazioak ebitatzeko, beste antiozidante plastiko mota batzuk bebai, korrosio horrek ebitatzeko, PVC-ezko lonak bebai, zutxea ura eta protezio eukitzeko. Bidalketa bakoitzan bera, estu itxau dugun itxen da, ze bia da ben, azkenean gure helburua da eta klientia bedabena da,
bere makinean munduko edozein lekutara, ba, kondizio optimotan heltzia. Orduan, ja, plastiko eta jartzen zatzunean, preste ongo litzake, kanpora Bai, marketako. ja, prest daukaunean, ba, kamioiakon etortzen dira, ero kontenore maritimoak, eta itxen duena kargau, trinkau, gero movimentuik izegoteko, eta gero ba, munduko edozein herrialdetara bialtzeko. Ba, Josu, mila esker, azalketiatik ebenen balanean zer egin da, olako kaja handi honek zela egiten dian erakustiatik. Eskerrik asko zuen etxeko atiek zabalketiatik eta segi berdin lanean da, bueno, ea ba, etorkizunan be, ba, bueno, olako arrakastiakin jarraikitan duzu. Hori da, eskerrik asko zui bizitea gaitxik, eta hori, urrengo 10 urte, 20 urteetan, ba, berriz ikusten dira hemen. Hori da.